Mi. Vu que c'est Fa. Ah oui, Le ton, oui, c'est d'accord. Fa, voilà. Mi et Do. Ré, Mi bémol et Fa. D'accord. Musika munduan izan giten erakasle, guraso, zale, ala ikasle, frangotan galdera berberak heldu zauzkigu. Hara nola, besteak beste, zoin da musika tresna baten ikasteko adin egokia. Ta egun batez, musika ustea erabakiko ote duta. Eta noiz xautu beharko ditut 1.500 euro hiru botoineko puska batentzat. Azken finean, zer da musika? Musika eskola zertarako? Nik garaje batean lagunekin ikasi nuen jotzen. Musika eskolatik urrun. Ah, musika. Ze xaramela. Ta nola ez, solfeoa. Ah, izena ere beldurgarria duen lauburuta 8 zangoko munstroa. Bon, horiakola, Garazi Baigorriko Iparralai musika eskolako hainbat ikasleekin 2015 urtean gauzatutako esperimentazio bat duzie ondoko hau. Urte betez, Trikititsa Tailerreko asteroko saio kolektiboetan lan egin ondoan, aste bateko epearekin sortutako lanaren emaitza. Hau da, ez adioik proiektua, 9 kantu sorkuntza eta herrikoiez osatu grabaketa.